Eta aite etorri zanien gero Bierrien nora joan zan. Bierrien luzero gonzan Bierbari, luzero. Biltzen zan, por ejemplo, horregon zan kalderari bat egon zan hor, Agirretarrak. Agirre, durengo hau gau, eta ez teko zuna. Bai. Horren haitik ukia ben hemen kalderari bat, kaldereria de cobre. Kalderea fundidu. Olie. Oliaz da fundidu. Eta hor da, hemen urtietan, da gero hasi zen serie, guarda goirian, ez da gizu udalit, Elixostien egon zan zerri ezuka, abestako zuzok bat. Hane oine... Bai. Hane supermerkeu eroski txikize dagoena eta hane egon zan goirian zerri, Dani abesan guarda, igueliko esan, 8 urte, ero? Eta gero hasi zen Ortiz Barri zen. Baina urte batzuetan egon zan Bierbari, segurunak kartzelatik etorri zelako. Bai. Deinok hartu egure ziren. Nik ez seguramente hori bezaki, seguramente. Ferrokarriletan ez abien hartu. Ez. Eta gero, horixe, goiria nien egon zan, goiria Sierra de Goirian, egon zan guarda. Orduen ikuguna bezan nik, hane guarda egon zan nien, 12 bat urte. Horrenak hori biztegenik. Nik esan etorten zan bizikletan, etorten zan goizetan, sortzen jertan, da eskolara arrian dire, eskolara. Da deberezak egin, da gure egin eskola asko kia ben, asko. Da deberezak ingula itiagiri ez da serien da bidien. Korrekitako. Bizikletatik bajatut, Enkapili daun bari zein bat bider, bizikletatik bajatzen zan da. Ondo deko zuz, ez deko zuz, orduen ikut esan 10 bat urte, no? 10 bat, nolan. Bueno, orduen, igual luzero esan ongo Bierbarik, igual pare bat bat urtien, nolan, bai. Ez da, luzero ez, baina eta bi edo hiru urte. Luzero ez. Bi edo hiru urte. Itxi izan izan gaur.